Naiz irratian, bigarren kafea. Haze gaua euskal zinemarentzat feroz sariak banatu zituzten atzo eta sari asko Euskal Herrira datoz. Patricia López Arnaiz Gasteiztarrak jaso du aktore onenaren saria feroz sari horietan ane pelikulan egindako lanagatik. Telesaien kategorian, Elena Irureta eta Loreto Mauleon saritu dituzte. Iruretak aktore protagonista onenaren saria jaso du eta Mauleonek berriz bigarren aktore onenarena. Biak Patria telesaian egindako lanarengatik. Diego San Jose irundarrak ere saria jaso zuen. Vamos Juan telesaiaren sortzaileak bere herriari eskaini zion sari hori. Koldo Uriarte eta Bingen Mendizabal ere saritu dituzte. Juan Mabajulloaren Baby pelikulako egindako musikarengatik. Entzun. Beldurra. Baina, bueno, beste sari bat ospatu behar dugu, Atzo beste sari batzuk banatu ziren eta oso gertu daukagu saridun bat. Eman digute irratsaio onenaren saria? Ez. Baina atzo Diversity in Cannes Short Film Showcase jaialdian Nun? Diversity in Cannes Short Film Showcase jaialdian Leketxiko etxea film laburraren aktoreak saritu dituzte. Itziar Ituño eta Maitena Salina! Gure Maitena! Bueno, Maitena, gaur kafea zure kontu izango da, ez? Bai, etorri estudiora eta ospatuko deu. Hori da, hemen itxarango zaitugu. Izu eta efemerideak? Begira, gaur efemeride bakarra ipatuko dugu. Bai, gaurko eguna betirako izango da iluna askorentzat. 45 urte bete dira gaur poliziak Gasteizan 5 langile hil zituenetik. Errepresio krudela, berunez berrez hartzea, diruaren erregela. Espainiako poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu zituen tiroz Gasteizen greba orokorra deituta zegoen eta 100 langile Zaramagako Asisko San Francisco Elizaren barruan biltzarra egiten ari ziren. Gas negar eragileak jaurti zizkieten poliziek indarrez ateratzeko eta hauek kalera ateratzen hasi zirenean tiro egin zieten. 45. urte muga dela eta hainbat ekitaldi antolatu dituzte. Alderdi eta sindikatuek lore eskaintza egin dute martxoaren 3ko monolitoan eta arratsaldelako manifestazioa deitu dute. 6:00 Gasteizen. Gainera Gasteiz 1976 grebatik sarraskira erakusketa ikusgai egongo da Mendi Zabalako hizkuntza eskolan eta Gasteizko gaztetxean. Eta martxoaren 26tik aurrera, Vitoria 3 de marzo filma gutxienez astebetez izango da ikusgai zinema aretoetan. Urtero ekitaldi ugari antolatzen dituzte biktima komentzeko. Lehenengo omenaldia istiluen gau bertsoan iritsi zen. Luis Leak abeslari kataluniarrak kanta hunkigarri bat konposatu zuen 1976ko martxoaren 3 hartan. Campanadas Amorts izena du. Eta 1977an Mendizorrotzako kiroldegian abestu zuen lehen aldiz Mikel Laboak lagunduta. Ordutik, 20 abestitik gora egin dira martxoak 3ko biktima gogoratzeko. Lander Garziak, martxoak 3 elkarteko kideak guztiak bildu ditu Twitterren. Hemen adibide batzuk. 1984an Zarama, Santurtziko rock taldeak Gasteizko gaua abestia plazaratu zuen indarrez albumean. Eta hemen historio bitxia. Juanjo Urangak martxoak 3 abestia konposatu zuen 76an, baina izkutuan egon zen abesti hori 2020 urtera arte. Sabin Salaberrik konponketa egin eta Tempo abes batzak estrenatu zuen. Aurreko urtean abes batzak Asisko San Francisco Elizan abestu zuen kantua, ekitaldi hunkigarrian. Zesatek taldeak gertakariak aipatzen ditu bide batez abestian eta betagarrik ere eskaini zien abesti bat 1976 martxoak 3.
gertakarien 30. urte hurrenean. Eta bide batez, zesatekena bestia bidez bide da, ez bide batez. Abarkatu. Eta Soziedad Alkolika taldeak 2017an No Olvidamos 3 de Marzo abestia kaleratu zuen. Urte hartan bertan, baina estilo guztiz desberdin batean, Kike Kosgaiak eta Jose Blancok 3 de Marzo 1976 abestia argitaratu zuten. En Gasteiz llovía plomo, lluvia de balas de los fusiles del Estado. Baina musika zarago ere egin dira omenaldiak. 2006an, Lluís Danez Kataluniarrak zuzendutako Jatx la Revolta Permanent izeneko filma aurkeztu zuten. 1976ko gertakariak eta jatzen abestiaren historia kontatzen dituena. Eta 2018an aipatu dugun Vitoria 3 de Marzo filma egin zuen Victor Kabako zuzendariak. Eta guk gaurko sarrera ere martxoaren 3ko biktimei eskaini nahi izan diegu. Martxoaren 3. Sismoa demokrazia. Baina aurrera jarraitu behar dugu, saioarekin hasi behar baitugu zer daukagu gaur. Gaur, Doñoetatik haratago podcastean, Maialen Marzol elkarrizkatu dugu. Eta kanpotearrak entartean, Irati Trantxe eta Anelizegi etorriko dira. Historian zehar emakumeek antolatzeko erabili dituzten moduak azaltzeko. Eta nola ez, elkarrizketa akustikoa. Ibilbedi taldea dator gaur gurera beltxarga beltza diskoa aurkeztera. Hasiko algara? Bai. Hasi. Martxoak 3 ditu gaur, eta asteazkena da ongetorri, bigarren kafera. Zuekin, Iñaki Lasa etura. Arratxaldeon, bikote. Arratxaldeon. Goiuri ezeiza arandia. On the line. Ai, zer duzu? Logurea. Ui, ama zibilizea. Ferozariak ikusten. Ai! Bueno, behintzat lanean ari zinen eta ondo. Eskerrik asko Goiuri. Iñaki eta biok login emitartean zu lanean aritzea. Zuei. Eta izketan ari zaizuena hau Inigo Asensio Elurbide, gaur martxoak 3 ditu, bigarren kafeak 163. Lau? Ai, ama! Bai, lau. Eta arratsaldeak lauak eta 8 minutu segituan, hementxe gara prezuekin gozatzeko, beraz ongi etorri izan da bezala, bigarren kafera. Bai, hortxe gure streamina jartzen du ondo 74, baina ez konturatu. Eta DXX taldearen intro honekin gure abiatuko gara gaurkoan eta maite dute helduko diegu. Segituan izango dira gurekin kanpotiarrak eta Iñaki, zeina zure maite duta? Motx-motxian lankideen gonbidapenak. Ui! Dena ez dugu kontatuko. Zurea, Juri? Nere maite duta da. Zerbait galdu duzunean eta galdutakoaren bila zabiltzanean, aspaldi galdu zenuen beste zerbait topatzen duzunean. Metagalerak eta Metagalerak, bai. Nik maite dizut desmitifikazioak eta badu lagun bat ibili dena astetan zerbait lortu nahian, ikaragarri hona izango zelakoan, eta lortu duenean konturatu da, etzela inona. Ze gogorra, Gogorra izan behar duarek bai. Bestaino ondo zaudego, Juri. Oso gaizkina.
Goiurietan ez nire junglia. Osea, ez dakit zenbat aste txokolate honen bila, eta ekarri didate, eskerrik asko June super intentzio onarekin, eta probatu dut eta txarra. Ai, ama, bizitza horrelakoa da. Zela bi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Beno, aurreratu dizuegu, kanpotiarrak izango genituela gaur gurekin, eta aurreko astetan ere aurreratu izan dizuegu, aste hauetan, bazegoela alako helburu tematikoa edo gai globalago bat, hainbat emakume ikustarazte izan da helburu. Atzerrira jo genuen, lehen astetan, horreko astean Euskal Herrira begira izan ginen, eta gaur berriz ere, mugez gaindiariko gara, baina kaso emakume zehatzen inguruan, baino hegemoniari erresistentzia egiten dioten emakumeek osatutako antolakuntza esperientzien inguruan edo hariko gara segituan argituko digute beraiek. Anelizegi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Irati Trantzio Txandorena, Anelizegi Agirre eta Irati Trantzio Txandorena, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hartzazu mikrofona ahora begira. Hola, hobeto entzuten zaio gota. Bueno, aurreratu dugu lehenago ere, zerren inguruan hariko ginen, eta, jarraituko dugu ikustarazten, hainbat errealitatea baino, okeraz panaiz eta aurreratzen un bezala, emakume zehatzetaz baino, emakume antolakuntzatik abiatu diren esperientzien inguruan hariko gara, eta espazioari begira mugat gainituko ditugu, eta denborari begira ere oso atzera begira jartzeko aukera emango digu honek. Bai, pixka bat denetatik ekarri dugu. Beno, ez abiatuko zara, beginen inguruan. Bai, lau kasu ekarri ditugu, eta lehenengoa beginena da. Beginak zian erdiaroko hirien ertzetan kokatzen ziren hiri sistema independienteak. 12-13 mende inguruan sortu ziren, lehenengoa uste da Liexekoa izan zala, eta, Herberetan eta Belgikan hasi ziren batez ere, ez? Eta gero Frantzia eta Alemaniara ere zabaldu ziren. Orduan, hiri sistema hauek autoerregulatu eta autornitu egiten ziren, eta, azkenen eskaintzen zuten emakumeak bizitzeko era zibil independente bat. Hau da, hemen bizi ziren emakumeak ez ziren, ez ama, ez emazte, ez monja, baizik eta langile eta ikastun modun bizitzea hautatzen zuten emakume libreak, esango dugu, ez? Egia da, azkenen hiri sistema hauetan, hirik bezala antolatzen ziren plaza kaleak ez zeuzkaten, eta sistemak baita behaien barrun hainbat zerbitzu eta barrez, eta bertan kultur eta erlijio eraikinen bat ere izan ohi zuten, kaperaren bat, eta horregatikan konbentu erabilerarekin lotu izan dira, hau da. Erabilera erlijiosorako antolatzen ziren emakume hauek. Baina esango dugu, hau pixkat hau baino haratago zela eta emakume hauek ez zirela monjak eta pixkat beraien antolakuntza askoz ere konplexuagoa zela. Azkenen, zian zaintza lanak modu komunitario eta profesionalizatu baten bizi zituzten beste hiri antolakuntza bat, esango dugu. Eta, beginakide bakoitzak egin behar desberdinak zituen, hau da, pixkat banatzen ziren lan produktiboak egiten zituen beginakiden arten, eta lan erreproduktiboak egiten zituzten beginakiden arten. Eta egia da, hauen arten, nahiko heziketa maila altua zeukatela, euren garairako, eta, irakurri eta idatzi zituztela, zutela, eta adibidez honek ematen zien botere bat, adibidez eliz testuak irakurtzeko.
eta eliztestu hauek batez ere gero transmititu, interpretatu eta transmititzeko, ez? Eta honek boterea handia ematen zien garaian, Elizak eta Aita Santuak horrenbesteko boterea zeukan garai hortan, gizonek zeukaten botere, esango dugu, alguztidun bat kentzeko. Eta, honek gero kerrezun baita inkestizioan aldetik nahiko jazarpenaz, imaginatu dezakezuen bezala gaur egun emakume libre asko respetatzen edo, emakumeen askatasuna jazartzen dan garaian, garaia izan da ere, bauen dela erdiaroan, askoz ere gehiago, ez da? Okay, now, from the beginning. Venga, hasieratik berri. From the beginning, esan du ez? Bai. Es que, begiratu Gaixoak aurpe beldurrapia jarri begiratu itarpegi batekin, akaso ez zietu lertu nik ingeles ez letra baino. With the beginners. Aha, okay. Zaine hone, Bos minutu lagunik gabeño. Komentatzen ari ginen bezala, Erdiaroko hirien ertzetan kokatzen zian arren, zian jardin, foso eta horme zinguratutakoak ez, baina bai komunitateari irikiak egoten ziala. Eta emakume eta gazten hezkuntza eskaintzen zuten, pertsona txiro, heldu eta gaixontzako, eta orduan, ez zuten bakarrikan beraien arteko zerbait, hau da, etzan komunitate itxi bat, baizik eta hiri zerbitzuak ere emate zituzten kanpoko jendea etortzezan beginara bertara, eta beginetako beginakideak esango dugu, batez ere zaintza lanak ematera juten zian kanpora modu profesionalizatu batean. Daphne Spain da emakume bat esplikatzen duna nola, beak sistema urbanoak eta aztertzen ditu, antolaketa urbanoak, eta nola anomia situazioak ematen dianen, sortzen dian konfusio eta inseguridade, sensazioetan ez, bazkenen orden sozial hau berrantolatzeko behar bat sortzen dan, eta momentu horietan historikoki emakumeak aurkitu izan dituzte erak, errealitate honetan esku hartzeko eta espazio batzuk sortzeko nun genero femeninotik publikoan esku hartu, ez, esango dugu. Eta, azkenen honek esan nahi du individualki generoaren arabera jendea separatu beharren, komunitate modun edo antolatzen diala eta genero, beginatan ikusi genuen bezala, emakumeak antolatuko direla, beraien orden sozial hori berrezartzeko, ez? Eta behar duten espazioa publikoki eta politikoki ere aldarrikatzeko. Eta, berak lotzen ditu begina hauek, gero Sobiet batasuna erorizanen antolatu zian emakumeen etxeekin, adibidez, edo gaur egun ematen dian eko-hausineko proiektu askorekin. Pixkat nun emakumeek aseta, edo gizartean asetuta ez dauden behar batzui erantzuna emateko, pixkat erantzun bat emate zaien sistematikoki emakumei papel publiko hau emanez eta aldarrikatuz. Badago logikena ostura bat ere, ez, oso iraganekoa, baina gaur egun ere, pixka logika gozten dituna, eta genero ere duen espazioaren antolakuntzari dagokionez eta ez, pixkate beste modu batera pentsatuta zegoen zerbait, eta atentzio puntu bat ematen du, ez, erdiaroan horrelako errealitateak topatzen. Izan etxe bizitza, zaintzak eta produkzioa antolatzeko erabateko beste modu bat, eta modu oso berritzaia. Ze kurioso ez, kapitalismoak edo patriarkatuak edo biek eraiki dute gizarte produktiboa eta erreproduktiboa ez, eta gizonezkorik gabe ez, genero muga hori gabe ere hori asetzeko gai bazen eredua badago, edo bazegon. Eta nola historikoki alare lotu zaion erligiosak ziala bezala ez, esateko justifikatzeko bezala, baina haiek erligiosak zian eta ordunetan. Ez dala dibidea benetakoa. Segurazki ere, asko ez zutelako, ulertuko, edo ez zutelako ulertu nahiko, ez? Emazeula aukera bat, emakumeantzako ez monja, ez
ez emazte, ez etzani. Eta nik uste espazio fisiko bezala jun eta ezagutuz gero, daukatela ez, olako transmititzen dula, ez dakit, olako pake bat, sartzen zea hor, eta beste gauza bat somatzen da, ez? Beste antolakuntza baita ere, ez dakit, arkitektura aldetik edo fisikoki. Oso gauza berezia transmititzen du lekua. Oso komunitate herrixka... Bai, hori da. Sensazioa ematen dute. Gaur egun esan behar dugu indikan biztanleak dauzkatela. Eta bueno, ez dut uste ja zerbitzu konpartituak dauzkatenik, baino bueno, bai martxan jarraitzen dutela. Bai, Belgikanik badaki badala batzuk ez, unibertsitateko ikasle eta irakasleak eta bizi direla. Leubenekoak, bai, orokorren gaur egun dia unibertsitatei lotutakoak, edo, bai. Bueno, energia puntu bat oraindik utziko diete, leku horiei, ez? Bai. Formatuko da. Venga, goaz beste adibideaten bila. Irati Trantxek esklabuen txirikorden inguruan hitz egin behar digu. Bueno, honen atzean dagoen kontatzekoaz. Hori da, ez? Estetikaz asko zaratago, garrantzia dulako. Eta hortaz, ez? Gaur egun da trentzak badirela, arbasoen esanaia, ez? Edo komunikatzeko modu bat, arbasoen gandik jasotako, kultura eta bizirauteko bide bat. Eta zerbait bai pozgarria edo tristea gertatzen denean, txirikorda desberdinak egiten dituzte, ez? Norbait jaiotzen denean, edo ezkontzaren batean, edo famili berri bat sortzen bada, edo baita ere eriotzan bat dagonean. Baina ez da bakarrik poza eta tristura esanaia haratago dijoa, ez? Eta historikoki esklaboekin dauka erlazioa. Bai, txirikordak badira askatasunerako bide edo izan ziren. Ez? Bere garai horretan, esklaboak, Espainiako koroaren zat ziren esklaboiek, ies egiten hasi ziren, zimarroiak ditzen zirela horiei, eta Espainiako koroarentzako horrek arazo asko suposatzen zituen, azkenan lan egiteko behar zituztelako, baina ez hori bakarrik antolatzen ere hasi ziren, eta Palenke edo Kilombo izeneko komunitateetan bildu ziren, eta horren bitartez egiten zituztena, plantazioak erasotzen zituzten, esklaboak askatzeko, hornigaiak lapurtzen zituzten, lapurtu edo hartu, kontrabandoan ere aritzen ziren piratekin edo merkatari europarrekin, eta Espainiar koroarentzako hori arazo bihurtu zen. Eta azkenean, zenbait kasutan negoziatu ere egin behar izan zuten beraiekin, ez? Izugarrizko arazoak edo liuak sortzen zizkietelako, ez? Eta, badago San Basilio de Palenken, Kolonbiako herri bada, eta hango herriko parkean badago, 1600 urtean, Espainiako kora desafiatzera usartu zen pertsona baten monumentua. Benkos Biojo izenazun batena. Baina, gizonezkoa da hau, baina herritarrek oso argi dute, eta batez ere emakumeek oso argi dute, bere emazte hui bagabe, edo beste esklabori gabe ezin izango lukela, ez? Ies hori antolatu edo ies hori egin. Eta zergatik, emakumeak askoz ere kontrola gutxio zutenez garai horretan, egiten zutena da, plantazioetatik juten ziren, eta egiten zutena da, memorizatu jabeek zeuzkaten, egiten zituzten ibilbideak, edo zeuzkaten gauzak, edo nuntzegon ejertzitoa, edo ibaia nuntzegon, basa nuntzegon, eta orduan horren bitartez, hori memorizatuta, gero, beste emakumeei egiten zizkieten trentzak mapa hori irudikatzuz. Orduan, oso kuriosoa da. Hango emakume batek, herri hontako emakume batek esaten du, bera, ezin izan zula ikasi, baina txikia zanetik ikasi zula trentzak egitea
aski izateko modu bat zela, ez? Orduan oraindik ere horrek iraundu, ez? Trentzen balioak askatasun simbolo bezala. Irauten dut horregatik daude inbeste arazo, norbaitek hemen ez zaigu inbeste gertatzen kontzeptu izaukolako hain barneratuta apropiazio kulturalaren kontzeptua, baina estatu batutan adibidez asko pasatzen da, ezakit, izan Katy Perry edo Lady Gaga edo pertsona kaukasiko batek jun eta horrelako trentzak iten ditunen, egoten da horrelako eztabaida ze badu identitatetik asko, ze pentsa pertsona afroamerikar batentzat, esklabutzatik ies egiteko erabiltzen genituen trentzak, laberintoak egiten genituen txirikordekin buruan gure arbasoek ies egin ahal izateko, eta orain hori erabiltzen ari zara elementu estetiko bat bezala, badu oso behaientzat oso errotutako sentimentu bat, oso identitatea asko eraiki da horren inguruan. Claro, gaur egun ere bai, ez? Gaina esaten zen, bueno, bai baliozula mapa bezala, baina baita ere hiletartean nahi sartzen zituztela haziak. Eta minetan edo lan egiten bazuten, mehatzetan lan egiten bazuten, eta topatzen bazituzten olako urrezko pepita batzuk edo, baita ere aprobetxatzen zutela hiletartean sartzeko. Eta modu horretan, lur aske horretan, beste hasiera bat edukitzeko, ja hasiak bazituzten, urre pixka bat bazuten, eta horrekin, beste errealitate bat sortzeko gai izan ziren, ez? Eta gaur egun ere, adibidez esaten dute, San Basilio de Palenque honetan, aprobetxatu edo oraindikan ere trentza hauek iraganeko oroitzapenak irudikatzeko erabiltzen direla. Eta belaunaldi transmititzen den gauza dela, ez? Orduan, guretzako, eta zuk esaten zenuen bezala edo, erabiltzen den arren estetikoki, beraintzako komunitatea mantentzeko beste herramienta bat edo beste forma bat da, ez? Gaina 2005ean UNESCOk babestutako ondare ukiezin izendatuzun, eta hainbat ikerketa egin dira, eta hainbat, oraindik jasotzen da, ez, kultura bezala, ze trentza mota desberdin dauden, ze iruditegi desberdin dagoen, bakoitzaren atzea ze simbologia egon daiteken, edo zergatik sortu zen, edo orduan egia da, oso interesgarria dela nola, guk konstienti izan gabe, ze garrantzia duten horrelako gauza estetikoek, eta batez ere nola aldatu zituzten hainbat bizitza, ez? Eta ze biziak ziren ere bai, ez? Edo izan ziren garai hortako emakumeak egoera horretan, ikusteko beraien... Ze azkarrak, Bai. Eta nola horrek aldatu zuen, ez? Guztiz. Bizitza, aurreko batean ere komentatzen genuen, ez? Agian gerra egin zuten, ez? Edo, erabili zuten mielentza, baina baita ere nola hortaz kanpo, ez? Agian ez ikusiagoak direnak edo ez hain espektakularrak, baina diren gauzak edo diren ekintzak, baina ze nola aldatzen duten historia azkenan. Ari nintzen pentsatzen zimarroi hitzean. Enekien ies egindako esklabuei zimarroia ditzen zitzaienik, baina ez dakit zer lotura duen zaldi askei zimarroia ditzearekin edo eta atungorriari zimarroia ditzearekin. Eta ez dakit hitzoi erabiltzen dugun enean, hori Dixi musikarekin ere inoiz hitz egin dugu Juri eta biok, joera arrazista bat hartzen ari ote garen. Baina zaldiaren kasuan lotura ageriko goa da, jatorriz arbaso edo... Ez aldi bekarri, katuk eta txakurrak eta untzaire deitze zaie. Zeitze zaie zimarroi. Ies egiten dutenei. Akaso ezkenik editu behar, baina ziur ez dakit zer izan den lehenago, nondi datorren eta kaso atungorria ere arrantzaleek ies egiten zuelako, erresago ies egiten zuelako sareetatik edo, deitu diete zimarroi, baina... Ikertuko dugu hau ere. Ikertuko dugu eta helduko diogu behar bezala gai honi ere.
Eta bagoaz aurrera beste errealitate batekin, beste esperientzia batekin, Bai. Nuxu. Baita txinaragoaz. Txinaragoaz, eta ez dakit, 3. mendean hasi zen, baina 2000ko hamarkada arte iraunduen zerbait izan da, beraz, bueno, historia luzea daukan, olako historiotxo bada, ez? Ez dira gauza asko egongo hainbesteko iraupen auki dutenak. Ba ez. Jesus. Bueno, hola, estupendo xamar jarrita egongo dira, baina bai, zehatzagoak ez. Bai, esan oso orokorrak botata akaso bai, ez ba, ez dakit. Baina, A ber, bota! Baina bada deigarria nola mantendu Bai, nola mantendu eta nola dan. egin den, eta hori Bai, musiko. ohitura Klase borrokak izango ditu mende gehiago, estupendo xamar, haundi xamar jarrita ez, baina bai, arrazoi duzu. Gauza zehatzetan nahi bina. Bai. Bueno, Nuxu da emakumeek sortu zuten idatzizko, alfabeto bat, eta elkarren artean komunikatzeko erabiltzen zutena, bai arropetan, edo zapietan, edo brodatzen zituzten, eta orduan, beraien arteko hizkera sekretu bat zen. Uste da, 3. mendean edo sortu duzela, edo asmatu zutela, eta beraien bizitza nahiko gogorra zen, dakikun bezala. Emakumeak azkenean, ez zita jaiotzen ziren eta ez zitzen zituzten ezkontzeko. Eta orduan, ezin zuten kalean ibili, ezkontzen zirean familiarekiko lotura guztiak hausten zituzten behin betiko, jatorrizko familiarenak. Eta orduan, batzutan bai arriskatzen ziren, ez, beraien familiak ikusteko, eta baino dena egin behar zuten oso izkutuan. Eta noski ezin zuten ez idatzi, ez irakurri, ez, Eta orduan urtetan zehar uste izan da, garai haietako emakumeak bizizilolako isiltasun batean, ez? Eta horrelako, egoera sumiso batean. Baina 80ko hamarkadan deskubritu zen, eta horregatikan haien da kuriosoa, ez? 3. mendean sortutako zerbait, 1982-83an, aurkitzea edo jakitea besteok, hor bat zegoela hizkuntza sekretu bat, komunitate akademikoak, eta hizkuntza hori ezagutzen ez zutenek, etzekitela, ez? Bazegonik. Orduan, hori, hainbat, 17 mende geroago deskubritu zuten emakumeak belaunaldi transmititu ziotela elkarri, nola idatzi eta nola komunikatu beraien artean gizonek ulertu gabe. Ze ona. Orduan, horrelako gauza kontatzea eta irakurtzeak ez ematen du beste postasun bat, ze ondo. Bai. Garaipen txiki bat ezela, ez? Bai, lortu zuten. Bai, eta imaginatzera nola aldatu izango zuen horrek hainbat emakumeren egunerokotasuna, bai. Bai, eta batean ez, guztiz aislatua sentitzetik, hori komunitate sortzera eta gainera besteak jakin gabe, horrek ematen duen boterarekin, ez? Besteak, bai. Aizpatasuna. Bai. Modu sekreto. Eta, pixkat, Nuxuk esan nahi du emakumeen idazkera, eta egiten zutena da, garai hartako emakumeen pentsamenduak, desioak eta kezkak modu aske batean transmititzeko eta idazteko almena, ez, ematen ziren. Elkarbanatzen zuten, izan ziteken ametatik alabetara, edo alabaetatik bilobetara, aizpa edo, azkenan, edo zein komunitateko, edo zein emakumeen artean banatzen zuten bakarra zen. Eta bazego nola implizitutuki arau bat. Eta zain, gizonei ezin zitzaien erakutsi. Orduan oso fonetikoa da, egiten dana silabak irudikatzen dira, eta ezagutzen ez zuten entzako, bazan zerbait estetikoa. Eta hau ere oso lotuta dago, ez, lehen kontatu dugun historiarekin. Bazkenean bestentzako estetikoa dena, ze garrantzia daukan, eta batez ere ze informazio pila, eta ze, hori ez, ze mezuak dauzkan horratzean, ez? Eta ezagutu gabe, gelditzen da estetika hutsean. Eta esaten da, emakumeren bat ezkontzen zenean, eta bikotekidearen gana joten zenean,
Gertuko emakume kuaderno bat oparitzen ziotela, 3. eguneko liburua izena zuna, hasieran gertuen zituenen pentsamenduekin idatzita, eta gero ja, beste horri guztiak txurian, berak bere pentsamendu edo gogoetak edo idazteko. Azkeneko emakumea edo ezagutu zena, Jan Juan Yi zantzan, eta hau 2004an hiltzen, eta beraz berarekin idatzi hau galdu egin zen. Ez guztiz, galdu, gutxienez erabiltzen zutenak, ez? Gero saiatu dira jasotzen, topatu diren liburuxka edo idatzi urriak, baina egia da normalean hiltzen zirenean egiten zituztela eta gero erretzen zituztela, gorpuekin batera, ez? Orduan, ez dago material asko eta hoxe da pixka historia, ez? Berak kontatzen zuen nola 7 emakume zaharrengongatik ikasi zuen, eta 1985an gonbidatu zuten Nazio Batuen konferentzian parte hartzera, ez? Eta berak, hor partekatu zituen bere gutunak, olerkiak eta bestiak. Eta berak esaten zuen izugarrizko pena ematen ziola bere alabei erakusten saiatu zelako, baina, garai hortan ja, ez, bere alabek idazten eta irakurtzen eta bazekiten, eta orduan, baitziotela balioa ematen horri. Orduan, geroztik saiatu dira, eta Txinako leku horretan, edo badago, hezkuntza zentru moduko sortu dute, baina ja ez dago gaur egun erabiltzailerik. Ondare bilakatu da gehiago. Bai. Ikaragarria da, ez? Boterearen ikuspegitik, ausardiaren ikuspegitik ere, ez? Hor, oparitzen ziren kuaderno edo liburu bete beharrekoiek, izkutuan oparituko ziren. Eta, ez? Bai, izkutuan oparituko zen, edo behar bada naiz eta ondokoak ikusi, usteko zu marrazkiz betetako liburu bat zela, ez? Eta horrek ere botere ematen duen. Are gehiago. Eta gure kanpotiarrak tartea amaitzeko 4. esperientzia bat ere badugu eta askoz hurbilago, Txina urrunetik, Euskal Herrira. Esango dugu Bidasoa ertzetik Irutsuloko irira edo eramango gaituen, ez da? Bai, hala da. 18. menden hasizan, edo ematen hasizan mandatu gileen historia edo ekarriko dugu. Eta, Bidaso ibaiaren ertzetan edo inguruan gainera eman dira hainbat historia, azkenen muga horrek askotarako eman du historian zehar. Baina 18. menden, emakumeen mandatu gile eta komertziante aitu ziren, mugaren alde batetik bestera, ez? Badakigu askotan komentatu du kanpotiarren saioan, erroldetan jasotzen ez diran lanbide asko egin dituztela emakumek, eta ez askotan ahulenak, nahiz ez da sexu ahul bezala denominatu izan dudan, ez? Eta hauen kasuntzian, Irundik, muga pasa eta Irundik Donostiara eramaten zituzten, mandatu lanak egiten zituzten, eta beraz, Irunen topatzen zaian ziren produktuak, adibidez zoialak, medikamentuak eta bar, eta baita bestelako enkarguak ere, aldizkari politikoak, maitasun gutunak, edo, mezu politikoak, inkluso, hori gonapean ezkutatuta, ez? Eta, interesgarria da, azkenen zirelako emakumek, bere alako diru sarrera bat izan zezaketenak, eta zerotik hasten zianak, ez? Eta inolako kontratu beharrik gabe, ekonomikoki independentiak izan zitezkenak. Eta, pixkat etxea sustengatzeko beharrezkoak ziren lanak egiten zituzten, eta beharren arabera hasten ziren, Donostitik, Iruneatik Donostirako bidea egiten. Eta bizimodu latza pentsatzen dugu izango zala, baina aldi beren, behaien garaikide emakume burges askok ez zeukaten askatasuna izan zuten.
diskriminez jarraitzen gaituztenetako batzuk, jarraitzen gaituzten ebintzat ikusitzak ezu, emakume haien garai bateko argazki eta irudi batzuk, zartxo baite kokatze aldera edo visualizatze aldera. Bai, parean elkarteak, ez? Hori da. Jaso ditulako hainbat emakumeen historiak, emakume bai, emakume konkretuak edo bai kolektibonak. Aurreko astean erabili genuen euren material bat, eta mendik eskerrak parean elkarteari. Egindako lan horregatik eta egindako lan hori guri erabiltzen usteagatik, ez da? Bizute bi gauzak direla hemen garrantzitsuak, baina tirane barkatu muzu zaitugu eta... Bai, ez komentatu nahi nun gainean ikusten dut bigarren kasuan esklaboen txirikordekin komentatu dugun bezala, ez? Emakumeak igual ez zeudela hain kontrolatuta, baina ikuste kasu honetan ebaita konponente horrek eukiko zula, zezken gerretan eta gerra ondorenetan ematen du emakumeak zibil jutsak dirala eta seguruna etzian hain kontrolatuak gizon batzuk gizonak atzera eta aurrera berdinak egiten ibili izan balira bezala. Eta... Bai. Ez, omen dago jasota, ez, dokumenturen batean, nola, Frantziako iraultzako berriak jasotzen zituen aldizkaritxo bat, Baron de Oñak edo jauntxo batek egiten zuen aldizkaritxo bat, hori ere leku batetik bestera eramateko erabiltzen zutela, ez? Eta nik ustetanek esaten zunarekin oso lotuta gola, eske ematen zuen, hori ez, emakumeak haulagoak edo gaitas. Xetegoak, ez da, ez? Eta, Bai, arrisku taldetik kanpo kokatzen zirela, ez? Ez da aintzat hartzen benetan elementu politiko bezala beste, ez da? Hori historian zehar asko gertatu da, eta kasu hau betan horri etekina atera zaio progresoaren ikuspegitik, edo beste ideia batzuk edatze aldera. Investigatu zimarron hitzaren inguruan. Eta? Lehenengo aldiz azaldu zen, 1530 urteko gutun batean, Gonzalo de Guzmanek, Kubako funtzionario batek, erreginari idatzitako gutun batean, eta gutun horretan erabiltzezun zimarroi hitza txerri eta hitz egiteko eta indio eta hitz egiteko. Osa, ez da hitza bat beste baino lehenagokoa. Maia beren jartzitu. Indigenak txerriekin alderatu ditu. Txerriekin alderatu ditu, segurako deshumanizazioa. Txerria animali maitagarria izanik ere, badakigu zein helbururekin egiten den hori, ezta? Hori da. Beraz, badago alako kutsu arrazista, beraz, zimarroi hitza erabiltzen dugu. Hori da. Orain gero animaliei horrela deitu zaie, ies egiten zuten haien ondorioz animali aske hoiei horrela ditu zaielako. Hori da, hemen gutun honetan dirudi, ies egiten duten, ies egiten duten pertsonei buruz hizketan, eta ies egiten duten animali buruz hizketan. Eta gero etzan azaldu hitz hori 1525 arte, eta horrere erabilera berdina. Beno, begiratu dugu atzera. Beginei, begiratu diegu esklabuen txirikordei, hortik gure zimarroi hitzaren azkena osnarketa oraintxe gurera iritsi zareten ontzako, nuxu emakumezko txinatar haien hizkuntza edo komunikazio sistema horren inguruan, eta baita mandatagileen edo mandatugileen inguruan, beraz, uste dut honekin irati eta ane agurtzeko moduan garela. Bai. Datorren asterako zer dugun badakigu? Edo sorpresa dago ere. Jarraituko dugu emakume talde ez hitz egiten. Eta hauek ikustarazten. Bai, eta gonbidaturen bat edukiko dugu. Festa. Eskerrik asko bioi eta datorren asteazken arte. Datorren asteazken arte. Zan ondo, aio. Berdin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. It's a god-awful small
girl with a mousy hair, but her mommy is yelling no, and her daddy has told her to go. Laborategitik laborategira egin dugu salto gaurko doinuetatik haratago saioan. Bigarren kafeko irrati estudia utzi eta jankidori dendaderrean sartu gara. Norekin eta Maialen Martzolekin hitz egiteko. Ongi etorri Maialen. Eskerrik asko. Hemen saio honetan beti galdetzen dugun lehenengo galdera izaten da, asko gozatu zaizu abesti hauek aukeratzea, baina eske zure kasuan telefono zaitu nizun eta ja mantzen nidan lehenengo abestia segituan, bigarrenare ia aukeratu zenidan eta hortik 10 minutura bidali zenidan 4 abestien zerrenda eta badazpadare 5. batena. Bai. Azkar, aukeratu zenituen. Bai, egia esan argi izan dituen aukeraketak eta ez naiz damutzen. Gero bai bidean denborara beste asko okurritu zaizkitela, baina bueno, lehenengo okurritu zaizkianak hauek izan zian eta asko gustatzen zaizkiten kantak dira. Orduan, besten basartuko banudez nuke jakingo zein kendu, orduan bueno, dianak dira eta hortxe daude. Ez ondo da gore aukeraketa bat egiten dizunean, aukeraketa hori defenditu eta esan, bai, noski, a muerte, ni lau aukeratu ditut eta lau gustatzen zaizkit. Hoi da, bai. Garrantzitsua da. Eta esan dugun bezala hemen gaudez, jankidori laborategian, bat baino gehiago hasiko zen ja pentsatzen jankidori zen hori nondik etor daitekeen, baina galdetu nahi nizuna zen, zuretzako musikak badauka usain bereziren bat, edo usain asko dazka musikak? Nik uste usain asko dazkala musikak, ez? Eta gainea oso erlazionatutak egon daitezkez, perfumen osagaiei bai nota deitu zaiez, nota olfatiboa, akorde olfatiboa daude, orduan, hortikan jolasoi bai sartzen zaigu, ez? Eta iruditzen zait asko daudela eta gainani asko oso divertigarria iruditzen zaite bai kantei usaia jartzea edo perfumei kanta bilatzea edo lako jokuak ite asko gustatzen zaigu eta oso divertigarria da, claro. Bai, eta egunaren araberako perfume bat egon daitekeen bezala, badago egunaren edo sentimenduaren araberako musika. Bai, eta hoi argi eta garbi eta gero bai badaude, gaur hitzengo duen bezala, ez? Gure bizitzako kantak, ez? Edo gure bizitzako usaiak edo lurrinak edo garai batean eramaten gaituzten kantak eta lurrinak edo usaiak edo oroitzapenak ekartzen dizkigutenak eta azkenean egia da jokuoi oso erresiten dela eta oso polita dela, ez? Azken finean, hasiera batean oso arrotza ematen dituzten bi mundu, kontuatzen gara oso gertu egon daitezkela. Bai, nahi gainea esate dizutez, lurrinen munduak bai daukalako puntu elitista bat edo ez dakit, nik uste anuntzioak eman diotena edo prezioak bai ematen dionaz, ez da produktu merke bat, baina gero atzean behiatzen hasten balen bazea, kontuatzea oso histori politiak daudela, inspirazioak bai oso politiak diala, eta dena bezala gertukoago bezala sentitzen duzu, ez? Eta kantekin bai, azkenako esan dizutena, joku egitea adibidez asko gustatzen zaigu bai, edo beste hainbat gauzekin egitea bezala. Orduan, gutzako adibidez, lurrinen mundua ia ez da arrotza ezerrekin, ez? Egia da ez gehala konturatzen, baina usaimena gure egunerako bizitzan parte oso handioa da, ez? Orduan, hoi dena erlazionatzea eta hoi dena horren konstiente izatea egia da prozesu oso polita dela, bai. Sartuko gara ja aukeratu dituzun 4 abestietan, eta esan dezakegu sorpresa handikirik ez diguzula eman lehenengo taldearekin. Ez, lehenengo argi zegoen zein izan bartzun, ez? Jankidori gure dendan izena David Bowien disko batetik dator. Egia da David Bowie izan zan bezala, izan zekela The Doors. Edo ez dakit, egia biok bai eta baini gehala oso The Doors zaleak igual bereziki garai hartan gaina David Bowien alden, baina David Bowie bai asko gustatzen zaigun. Eta egia da izena beak diskoa bat izateaz gain, oso esan molde politia da, dena ondo jungo da, bezala esan nahi du, jankidorik, eta orduan iritsi zaigun gaina oso sonoridade politia zeukala, ez? Jankidori. Eta nahi genuen nazan, ja izenetik erakutsi, gukita genuen lurrindegia,
beste moduko lurrindegi bat izango zala. Asko zizen politago da jankidori the end, baino. Bai, hori bai, horregatik, egia esan edo, da beste whisky bar eta hau edenak. Bai, hori da, egia esan. Asko zobeto gaten Lurrindende batentzako asko zobeto. Bai, eske, edorsek bazteukan hor alde ilun, kainerogo bat, eta ez dakit oso lurrindegi bateako proposazan, baina, bueno. Gero ere, lurrineri buruz hitzeitan momentu baten aipatu duzu elitista hitza, bai. Eta musika munduaren ere badago elitismo bat, hori ezin dugu ukatu, eta David Bowierekin zale amorratu asko ere egoten dira, eta bazpare esango diogu zale amorratuei badakigula oraintxe aipatuko duzun abestia ez dela jankidori ere... Gaina hasieratik esan. Baina, bueno, gu hemen bigarren kafean ez gara elitistak, eta beso zabal eta esku zabal hartu dugu abestia. Egia esan behar dut, jankidori diskoa ez da nire gogokoenetakoa. Dauzkan kanten gatik, disko bat aukeratu beharko banuan ikuste zigi Stardust izango zala. Zei bai eukinun, nire osoa batek oparitu zizkian 18 urte initunen, lagun bati eskatu zion aukeratzeko, oso melomanoa zan lagun bati, behantzako historiako disko berenak. Uste eta 10 edo ziala. Eta oparitu zizkian, eta egia hortz egon The Doorsen lehenengoa, zegoen bezakit Smiths, zegoen Thriller, zegoen Belan Sebastianen baten bat. Orduan, egia da izan zala nire 18 urtetan, alako atea irikizitzaiten, Highway to Hell, atzen bai pio guztetzaitena, eta bien arten zegoen Ziggy Stardust. Orduan, nik hor jaso nun lehenengo atea eta hor deskubritu nun, ez dakit, gure egunerokotasunetik kanpo, ze etxean, bai, musika entzute genuen, eta musika ona, eta Leonarkoen asko, eta la, baina, karo, hor, etorri zaizkiten ja pixua, ez, toparitu ziten, eta orduan Ziggy Stardust izan daiteken ere disko gustokoena, eta alare aukeratu duten kanta, ez dago Ziggy Stardusten. Hori da, bueno, entzuleak esango direten, bueno, bale, bai, ez dago Ziggy Stardusten, ez dago jankidorin, baina zein da bestia, ez dezute esan, zein da bestia? Zein da, Space Oddity, nik uste beti jartzen balin naiz pentsatzen zein izan daiteken ere Bowieren kanta gustokoena, gatzen naiz Space Oddity, Heroes bai asko gustatzen zait, eta gero Moon Age Daydream bai asko gustatzen zait, gaina lurrin badaukagu izen horrekin. Bai, eta grazia asko iteit Moon Age Daydreamek. Baina, bueno, nik uste bat ikonikoena bezala aukeratuko anu gehien emozionatzen hauna edola Space Oddity izango litzakela. Bai, ze gainera Bowiek oso abesti hona dazka, baina kenduta laupa bosei, ez dira ez dara hit bat oso errax entzuten direnak, ez Heroes oso errax entzuten da, iPhone Mars batzu badaude hor entzuten da, baina Bowiek eskatzen du lanketa bat, entzun berriro, 3. aldiz, 4. eta hasten zara murgiltzen. Eta Bowiek badauka alako puntu bat, zuk esan ezuna, ez da erresa, ez da hasiera baten igual oso ondo sartzen segundazte zein dauzkan hortikan, zegia da, osea, jankidori diskoan bertan hor badaude, adiez, bai asko gustatzen zaio Andy Warholena eta hola, eta nahi pixkat zaiagoa ite zait, baino bai, eta igual kasu hortan esan dituten hirurako, nahi gustatzen zaizkiten hirurak bai dia erresenetakoak, ez? Eta ero gaina dia, Bowie da artista dietako bat, bere kantako inona diala, gero bere kantekin iten dian bertsioak ebai oso ondo gatzaiala. Bai, hori egia da. Eta dibez Space Odditik dauzka bertsio batzuk akustikoan inda eta hola, izugarra gustatzen zaizkitenak, ez? Eta bai, orduan dena da, ez? Denak iten du. Hemen gu gaude hitzegin eta hitzegin, baina jarriko dugu abestia gure entzuleek entzun dezaten. Hori da. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. 10. Ground control to Major Tom. 8, 7, 6. Commencing countdown, engines on. 3, 2. Check ignition and may God's love be with you.
Maialen, nik aukeratu beharko banu usai bat, orain aukeratu duzun musikarentzako, bigarren talde eta bigarren abestirako, aukeratuko nuke Garagardo eta Kalimotxo usaia zerrautxarekin hastu eta pixka bat agian. Zuretzako ere holako usaia dauka? Ba, netzako beste usai asko zen berezigo badauka eta etortu zait bombeta usaia. Bombeta usaia? Bombeta usaia, festetan eta hola, txikitako oroitzapena ekartzaizkit, lehenengo akordeekin ja iritu zait asko zen gau giro hobea egiten dula, o iritu zait udako gau baten nahola, eta egia da, etortu zaitela, karo, bestak zenbat urtekin entzuten unik hau, ez? Zenbat urtekin juten izan dantzaldi hau eta, baina amabi bat igual. Eta orduan, karo, bai etortu zait asko bombeta usaia, o petardo usaia, edo nera aita aresokoa da, eta udarak areson pasatzen ditunik, eta orduan aresoko festetan beti talde hau, izaten zen, alako jita, ez? Hori da, oraingoan ez da gaiztoak izango gure entzulekin eta hasieratik izango jogo ari gara hitz egiten Jose Lu Anaiaki buruz eta bereziki Uxo Zuritxo Polita bestiai buruz, entzungo dugu pixka bat eta jarraituko dugu. Uso zuritzo polita, bere gabia utzita. Eta zergatik, justu Jose Lu Anaiak? Jo, ba, esan detenagatik, ez? Oso, egia da, pandemia hontan, nik beti izaten da zerbait faltan bota balin bat izan dela, erromeria edo berbena edo lako festa moduko bat, ez? Tabernak bai, jende asko esaten duna gauean ateatza tala, baina nahi herriko festa gabeko udara bat, intzitzaiten oso tristea eta oso luzea, eta bai, ez nahola jadin baten herri ibiltzen naizena, ez? Baina hala ere, dosi txiki bat eukitzea gustatzen zait, ez? Eta justu, Jose Lu Anaiak dan bezala egia da egan izan zitekeela, eganen klasikon bat, eta ze gaina urte honetan asko entzun musika hori, bai. Eta, baina Jose Lu Anaiakin ikusten, aresoko festetako oroitzapen horiekin eta hola indikan kariño gehiago diot, edo bai ekartzen dit. Eta Uso Zuritxo Polita, ez dakiz zergatikan, baina txikitan gehienai gustatzen zaiten. Eta hasierako akordeiekin ja izugarrizko poza bezala mateit, edo oroitzapen polita ekartzen dizkit. Egia da, abesti hauek, hau da kasu honetan, baina izanteken beste batez, segitun hiltzatzen zaizkigula buruan, entzutekin ditun garaiagatikan, oso entzun erraxak direlako, 1000 historiagatikan, baina nola gatzen dian buruan hauek eta beti bueltatzen dira. Eta gainean ikuste diala oaindikan, okartzen zaizkigun eritzapen batzuk diala, oaindikan ezakit parranda deitu adin hortan ito genuen baina bueno. Edo behintzat horitzapen horiek oaindikan denak ona dia, ez dakit dela esan. Zaizien zerbait deskubritzen, erdi legala zan, kasi adinagatikan gurasoek etxean goztu. Hoi da, orduazten eukan etxea juteko, nik adibidez egia da, ereso herri txiki bat izateagatik, seguraski gurasoak gehi uste ziaten, edo etzan berdina, baino handoainen baino adibidez. Baino bai, orduan abentura puntu hoi zeukana oaindikan etzenekila oso handoz etorriko zitzaizun eta emozio puntu bat, eta bai, oso horitzapen polita azkat garaiaienak eta olako kantek ez, esan duna, Uso Zuritxo Polita izan ziteken Marina, izan ziteken Mexiko eganena, baina bai, asko sentiarazte diate baindikan. Gure romeritako musikan ikuste izan dela oso ondo sentiarazi gaitun musika. Eta puritanismotik eta aldenduta eta da musikan ikuste gehiago disfrutatuko litzakena, eta umore honez jartzen gaitun edo zer gauza nik uste erabili beharko genukela gure onurarako. Eta nik uste horregatik bai, kantak aukeratzeko ordu bai, nahiko argi eukinun hau,
Horregatik, nahi nuako zerbait desberdinain eta nahi nun pasa Bowitikan, Jose Luan Aiakea, salto baten eta tita baten. Bai, eta Bowitik Jose Luan Aiaketara eta Jose Luan Aiaketatik Joaquin Sabinara pasako gara, baina ez zehazki Sabinan, ez? Kontatu guzu zea beste aukeratu duzun. Aukeratu dut, 19 días y 500 noches, 19 días y 500 noches después, izan dugun kanta bat, Benjamin Pradok letra jarria eta Travis Bertze kantatua, moindela urte terdi batea zuten alako omenaldi bat intzioten beste bat gehiago, Sabinai, eta han ateratzen disko hau, ez? Eta egia da, bertsio ezberdinak zian, kantante ezberdinak kantatzen zituztenak etala, baina nahi honek grazi berezia intzian, segia da Benjamin Pradok Sabinakin daukan uste oso lagunak diala, eta daukan konfiantza hortatikan letra guztiz aldatu du, jarraituz ritmoa eta hola, baina kontatzen duten historia da emakumean bertsioetik, ez? Eta orduan Travis Bertzeko ondo kantatzen du, eta grazi berezia itezian, ez? Aldaketa hoi, ez? Ni beti oso Sabina zalea izan naiz bai txikitatik, oso txikitatik gaina, eta orduan egon behartzun, ez? Hala modun baten ikusten norbaiten fana izan balin banaiz benetan hola Sabina izan dela betianik. Eta baina egia da, Sabina beak bai, karo, bere garaian letrak entzuten genitunean, edo hain letra horiek ze kontatzen ez dituzula berdin entzuten, ez? Eta zure pentsamentu kritikoa bestera batea daukazula, edo bueno, eta ordun asko gustatu ditzaiten ariketa hau, ez? Emakumean bertsiotik egia da gizonezko batek idatzia dela alare, baina bueno. Baina ahotsa emakume hau. Hasieran errezitatzen du gizonezko batek. Hoi da, Benjamin Pradok kontatzen du, jokua zein dan, ez? Historiak berdinak kontatzen dula, baina beste era batetik, eta egia da nahi letra nahiko, brillantea iritze zaitela, ez? Eta aidanean emakumea kontatzen bere historia guztia itzekaro, gut denak ginen, Sabinan bertsiotik, Sabina gaixoa, ze sufrimentua, 19 egun, eta gero 500 gau, eta dena. Baina, eta badauzkalako esaldi... Eta ironi puntu bat badauka. Oso ondo dauka, eta kontatzen du, nola esaten duen, salió a tirar la basura y volvió a los 3 meses, edo ez dakizte, eta de repente hemen como dando pena, venga, ya, eta tomar, egiten dio, dena, le manda a donde sea. Eta iruditzen zait gaina oso ariketa polita eta inteligentea Sabinan partetik ustea, en plan, esango dugu bere irudiaz hola barre egiten edo, ez? Ze gaina gaur egun badaukago hain debate hau artista, bere artea, desberdindu bardian edo ez, edo, bakoitzan nahi du egiten du, ez? Horrekin ebai. Baina bai iruditzen zait, garai berri hauetara edo debate berri hauetara juntatzeko edo behintzat ez dakit bere postura argi usteko edo beak ez esan beharrik izan gabe, hau da, bere kanta ikonikoenan olako moldaketa bat iten lasaitasun guztiakin inalizatea dela, iruditzen zait goza bat eta... Bere buruari barre bezala eginez, esaten du, nik hau egin nuen, baina honek ez duzan naizenik, machista, gero agian izan daiteke, baina ez dula horri lotu nahi, eta esan ez hau egin nuen, eta hau da neria, eta puntu. Berrikurketa bat eskaintzen dula. Eskaintzen du, eta berrirakurketa hori onartzen dugu, eta berrirakurketa horri garrantzia ematen diogu. Hoi iruditzen zait igual garrantzitsuena, ez? Beti aiganen klasikoak, ezakitzen eskolaietz, eta klasikoa dira, eta hola, baino horrek ez du esan nahi klasiko horiek ezin dituzunik ez dakindola esan berri datzi edo historia berri datzi, ez? Esatean bezala... Azkenean, zure literatura zalea zara eta literaturan asko esaten da, justu haintxa aipatu zuen klasikoak nola berri irakurri, idazle batzuena nola berri irakurri berru lertu, hau izan daiteke adibide bat, nola berriku izaitekeen eta autorearen oniritzearekin, humorarekin,
Eta gauzak ondo egin da. Eta bai, eta nahi beti kanta izugarri gustatzen Sabinana, baina bantxe bertan ez dakit etzaiten gehiago gustatzen. Bertsio hau. Bai, bentsak grazi gehiago bentsat iten dit seguro. Ba, entzungo dugu bertsio hau, ere, hola bakoitzak aterako du bere iritzia. Basondo. Lo nuestro duró lo que duran 2 peces de hielo en un whisky on the rocks. No sé por qué fui la infeliz que mordía su anzuelo mientras le creí. De pronto me vi como el busto de un rey destronado pisoteado en el suelo. Yo era la sota de las barajas y la planta baja de los rascacielos. Eta Maialen klasiko batetik, ez dakit klasiko bihurtuko den, baina, behintzat bidean badago, Izaroren abestiak aukeratu bezu. Bai. Eta kasu honetan ez aukeratu ezta ere Izaroren abesti ezagunena, ikonikoena, hor dakan epe hori hankapuntetan, uste ditzen da. Bai. Abeste hau bada ia bertso bat, edo kopla baten erritmo bat badaka, ez? Mantra bat ia, baina badaka gauza polit bat. Hori, zerratik eskaleok eta ez, Izaroren abesti ezagunago bat? Bai, Izaro asko gustatzen zait, baina egia da, nik usten dira abesti kutxunena eskaleok dala. Eta igual da nire abesti kutxunena, izan daiteke justu igual horregatik, ez dalako bat ezaguna. Eta bat nik ezakin nola deskubritu nun, eta noiz, baino daukan sonoridade bertso doinu horrengatik gaina oso gurea dan doinu bat da, oso rekonozible aite zaizun doinu bada, ez, edo ritmoa da, edo orduan nik uste horregatik oso errex sartu zaiten entzunun lehenengo aldin da inun, zer da hau, epe hortan edo badauka deabruak edo izan adun beste bat, handikan instrumentalagoa o erritmo batekin dela, baina egia da eskaleoko handikan hobeto sartu zaitela lehenengo entzunaldi hartan, eta belaxe inun nire, letra bai asko gustatzen zait, badauka horre bai referentzi zinefilo bat Madisoneko zubietara, eta pelikula bai asko gustatzen zait, orduan denak iten du nolako zerbait, eta nik uste, egia da penaz, ez diot inoiz entzun zuzenean, baina jendeak ez duen ezagutzen, eta nik uste horrek indula indikan nereago sentituko banu bezala, nere harribitxi bat izango balitu zela, edo nere sekretu bat, iaia Izarok kanta neri izan bali bezala, ez? Hola izan da, abesti bat, edo behalde bat, edo deskurritzezunen eta oso gogoko dezunean, ezakit zer den, baina hori, esaten dezun hori, mundu guztiak beste hau entzuten dut, eta oso ondo da baino, etxate kontatu ze polita den abesti hau. Bai. Eta ni kontrolatu naiz, eta hori izan dezun, ez? Neri kantatzen dit Izarok. Bai, eta gaina askotan entzuten dut, badaukat hor gero Spotifyeko playlistoietakotan sartuta, eta asko entzuten dut, eta enau aspertzen, gaina da kanta bat entzun dezaketena, ia errepikatuta, behin da berriz, eta enau aspertzen, eta badauka gainai, alako meritu musikal bat aurkitzen dio zen ikustet, ia da, YouTubeen lardaskan aurkituetela bideo bat, uste 2015koa. Bueno, claro, Izaroan gaztea da, baina orduan hain gaztegoa zan. Eta inkanta oain doinu heldu bat sortzea, iruditzen zait, izugarrizko meritua gaina, eta... Ni lehenengo aldiz entzutian, fijatu nintzen, hasierako akorde horiek. Gero ja kantatzen ziza eta aztu iten zara hasierako akorde horiek, ezakit bereak izango diren, Iker Laurobarenak zeinenak. Baina hasierako akorde horietan dakan melodiakan jokuak kriston polita. Bai, eta gero ritmoa... Bai, oso intimoa sentitzen dute, ez? Letrabeak nik uste eta askotan magia puntu bat badaukala, doinuak eta letrak bat hain ondo iten dutenen, edo letra kontatzen nahi dana musikabeak sentiarazten dizunen, ez? Eta hori zerbait, ez dakit nola esaten, normaltzat hartzen da, baina ez da hainbestetan pasatzen, batzutan aizaitzu hitzeiten ezakit zertaz, eta doinua bestera batetik joa, eta zakin da esan, benetzai dateako, esperientzia, kanta entzuten esperientzia ez da hain borobila edo hain
Bai, dena dijoa norantza berdinean. Eta norantza berdinean da sentiarazteizuna, bakoitzai berea, nahi egia da hasieratikan asko iritzitzaiten kanta bat izan zala, eta gaina nik uste norantza guzti horrek egiten diona da, oendikan gehiago sentiaraztea, ez? Eta izugarri politia den kanta bat, eta batzutan pena ematei jendeak ez ezagutza, baina, bueno, bestetan esate, bueno. Ez ez nerea da. Hoi da, alare gaur, esan de, bueno, pertsona hona izango nahi, eta jendea erakutsiko diot. Maialen, plazer handien bat izan da Bowieri buruz hitz egitea, Travis Bertz eta Benjamin Prado ezagutzea, Izarori buruz hitz egitea, baina, bueno, denbora pasada egan, urtxo polit bat bezala, eta gure esateko garaia da, benetan eskerrik asko gure gure. Zuei eskerrik asko, eta plazerra izan da. Kid Calm and Bigarren Kafea. Hankazkoara jarri digute gaurko konbidatuek Bigarren Kafeko laborategia. Hona etorri zaizkigu gitarrarekin, bibolina, saxofoia, bomboa, laizter entzungo dituzue guztiak. Beltxarga beltza diskoa publikatu berri dute, ibilbidi taldekoek eta Nafarrakoen bigarren lan luzea da, eta zinez interesgarria da Metx Arangurenek, Eder Eskalerak, Javier Larrañetak, Ibai Osinagak eta Areta Zenosainek ondu duten lana. Gurean ditugu gaur, Amets, Ibai eta Areta. Ibil betez gurean ibil bedikoak, ongi etorri Bigarren Kafeko saio akustikoetara. Eskerrik asko. Arratsaldeon iruroi. Arratsaldeon. ¿Dónde es su micro, agua, Yuri? Hau marka, Goiren barreak erasoko dio, baina mikrofonoa baztertu dugu momentu batean kamara tiroak ez zirela eta bazirela eta Goiuri, ondo bestela? Ondo loin. Bueno, arratsaldeon. Berriro. Zuken duia zu mikroa? Saio hontan denaren erruan idokat guztierena. Beti. Tira, Iñaki, bestela. Bueno, hasiko beha, markatu golako gauza. Bueno, lehenik eta behin esan dezakegu, disko hau labetik atera berri ez dutela, gaur asteazkena da, eta hostiaren atera zenuten. Orduan igual azkarregi da, galetzeko zuei zer moduzko harrera auki duen, bueno, bi abesti argitaratu zenituzten lehenagotikan, eta bueno, horiek bilibolo ibili dira, desente mugitu dira, orduan behintzat interesa badagoela esan dezakegu, ez? Jendea ibili da entzuten egun hauetan. Bai, interesa dago eta ustut Aretak komentatzen zuela jendeak behar edo nahi duela zerbait entzun, ez? Orduan jendea oso adi dago saretan taldeen profiletara eta ikusi gure aurkezpen kontzertuarekin sarrera guztiak oso azkar saldu zirela eta jendeak nahi duela musika eta nahi duela zerbait entzun. Eta beraz alde horretatik oso pozik. Kultur gozea aipatzen zigun Arkaitzkanok. Beak nabaritzezula jendea zebilela kultur gozez. Eta pentsatu genuen Arkaitzkanok hori esan zegunean, denbora pixkat pasada, orain bapo egongo ginela, dagoeneko kultura kasetuta ibiliko ginela, baina zoritxarrez ez da horrelakorik. Nik duela egun gutxi ikusi nuen, entzuten ari garen emakume hau. Ez nazazu kanta inori. Hau da, diskoko kolaborazioa ez, Anari. Ikusi ez du Twitterren zegarri duen Anarik? Bai, ikusi genuen, ustut, atera genuen argazkia berarekin ez. Hori, erantzun zuena. Erantzun, kantu berezia eta ederra, ni kantatzen hasi arte. Esan dezakegu, ez daudetela osunekin ez?
berezi eta ederra dela, bai, baina bera sartzen denean ere, bai. Claro, berak ematen dio Horrek handitzen du ere pixkat kantua. Nola izan zen kolaborazioa ulotzea, eta? Bueno, kantua konfinamendu garaikoa da, konfinamendu garaian sortua, eta bakardade edo isolamendu hortan okurritu zitzaidan, esan nuen, ostras, kantu hontan Anarik kantatuko balu, eta esan nuen, pues idatziko dio. Saiatuko gara. Eta segituan erantzun zigun baiezkoa, oso pozik kolaboratuko zuela, eta gero, bueno, pues egia da pandemiaren mobidengatik eta bueno, bere lanagatik, gure ikasitengatik edo lanagatik ere, kostatu zela pixkat grabaketa egitea, baina tarte hortan ere, debora mazigun guri ere, pixkat kantua naizta grabatua egon, pues, buelta pare bat gehiago eman eta pixkat gehiago txukuntzeko. Gainera, sartzen denen Anariren ahotsa, batean abesti hori anaritu egiten du, eta gero zuek gai buelta ematen diozu eta berriro zuen ahotsa sartzen denean, Anariren abesti zati hori erabat ibilbedite egiten dezute. Izen genuen zalantza bat, gainera azken momentuko zalantza bat, ikusten genuen hori, igual nik kantatzea zukatzen dudanetik, bera sartzen den arte, badela olako utxune bat, eta zalantza zen, zer nahi dugu utxune hau egotea, edo geratzen da pixkat kantua zatitu egia. Eta engenuen proba bat, igual ni hori kantatzen hasi, eta bere hautsarekin nola baita elkartu, eta gero bere bakarrik ustea. Eta azkenan erabaki genuen bere bakarrik sartzea, eta nire ustez erabaki ona izan zen. Osea, polita da ere bapatean, pumba, holako justu atez izan. Bai, uste dut gainera atera genuenean, karo, jendeak espero du badaki Anarik kantatuko duela besti horretan, baina ez dakizu noiz. Claro. Eta denbora pasatzen da, 3 minutu pasatzen dira, hostiaian noiz datorren Anari, eta bapatean sartzen da, nolabait espero ez duzun momentu batean, ez? Eta horrek ere ematen dio grazia. Bai, hori, bestia egiten du jetxi, eta pum, sartzen da Anari. Aipatu dugu diskoaren izena Beltxarga Beltza dela. Nondik datorri zen hau zer da Beltxarga Beltz bat? Beltxarga Beltza da, bueno, cisne negro edo, bai. Cisnea ere euskaraz uste dut erabiltzen aldela, baina hori, Beltxarga da izen ofiziala. Eta da, teoria bat, Libanoko filosofo baten teoria bat, eta irratian entzun nuen, uste dut, 2008ko otsailean edo, eta, bueno, berak azaltzen du, Taleb deitzen da, eta Talebek azaltzen du, Beltxarga Beltzak direla espero ez dituzun gertakariak, berak batez ere maila ekonomikoan eta hitz egiten du. Orduan, espero ez dituzun gauzak, eta klaro, ez dituzu espero, baina gertatzen direnez, egia dira eta ikusten dituzu, orduan erantzun bat bilatu behar diezu, ez? Ulertu behar dituzu. Orduan, ulertzeko, atzera pausoak eman behar dituzu horiek ulertzeko. Orduan pixkat diskoaren ideia hori zen, abestiak sortu genituen espero ez genituen egoera batzuetatik, edo egoera batzuei buruz, eta horregatik Beltxarga Beltzaren ideia edo. Ona. Eta gero, zuen musika definitzeko garaian ez da erresa etiketa bat jartzea, ez? Nuztet funtsean popa dela, eta zuek ere hori aldarrikatu izan dezute, elementu asko daude horrez, aipatu ditugu ze instrumentoekin etorri zareten gaur, eta hor daude, biolina daude, saxofoia daude, pianoa, eta bestiatetik bestera ere, aldaketa batzu badaude, ez dira entzute dituzula zezula, bai, bestia hau bestaren antzekoa da, eta horretik, noberena zuei galdetzea, popa den, pop folka den, edo zer den? Bueno, horren inguruan, ni oso txarra naiz gauzoekin, osea, ez dakit esaten musika bat noiz den popa, noiz ateratzen den gehiago eta gaten den ez dakit norut, osea, oso txarra naiz. Eta, bueno, nik bai argi dudalek, iruditzen zait poparen mundua oso lehen hitz egiten genuen, oso zabala dela, eta hor barnean sartzen aldirela, okeit ditugun kanta guztiak esanen nuke. Eta gero bai pasatzen zaigula, pixkat kuriosoa da, lehen aipatzen genuen ere goizean, violin bat ikusten den momentuan, ja ematen duela, bueno, pues violin bat balin badago, ja ezin da popa izan zen, da, pop ez dakitze gehiago, ez? Eta, osea, ez digu molestatzen ere, baina ez dugu ikusten beharrezkoa denik ere. Eta autotunea dagoenean ere. Hori da. Osea, esan dut, gaur egun igual, duela urte batzuk igual ez, baina gaur egun hainbeste nahasketa egon dira musikan, hainbeste instrumentu sartu dira espero ez genituen toki batzuetan,
Orduan, kasu honetan, estiloak ez dira definitzen instrumentoengatik. Orduan hori gertatzen da autotunarekin, guk autotunea sartu dugu diskoan, eta ez da trapa besti bat. Eta autotunea dagoen kanta berean, ere bibolin bat dago, bibolin akustikoa orduan. Bai, pixkat, ni erosonago pop etiketarekin, ze hor barruan dagoen guztia, pues, barrura. Bai. Askotan etiketetaz hitz egiten da, eta behar dugu saiontan, eta duela gutxi, esango luken Estitxu Pinatxo gontzela hemen, eta bere pianista Joseba Loinaz, eta aipatzen genuen kontzeptu bat, Joseba Loinazena dena, da honikari entzun da nion aspaldi, pop lodia edo pop gordito ditzen zuen berak, ez? Edukiontzi hori nun, bai, Sting izan daiteken popa, baina sarditzake progresio harmoniko oso jaseroak eta aurrera poparekin, ez? Eta beraz, bueno, popa edukiontzi oso zabala da, eta pop lodia ere oso abizen egokia batzutan. Piskat ideia horrekin ere musika popularraren ideia, ez? Piskat, bueno, gurea ez dakit modan dagoen musika denala, ez? Baina traparekin eta genero urbano hauen mundu horretan, Eta nik uste dut entzuteko erreza dela gure musika. Nolabait dira uste dut nik kontsideratzen ditut ere ideia horretan pop musika. Musika popularra masentzate egindakoa edo, bueno, kontsumo... Ez dakit hau oso positiboa den, baina, bueno, kontsumoko musika eta modan dagoen musika. Nik aitortu behar dut, abesti horretan autotuna sartzen dezutenean, jogoz kanputzi zidala. Ojo, ez dut kritika modun esaten, en un espero... Baina bazpare esan duego, Juri. Esan duego, aitortu behar dizu, Ez, baina, karo. Baina esan egiten da, justo, aipatu dugun, anariren abestiaren ondoren dator, eta momentu horretikan, de repente horretara, salto bat, enula espero, eta zakon, ostras. Baina hori zen ere pixkat asmoa, Ez que, karo, justifikatzen aldugu, diskonetan justifikatzen aldugu dena, esan ez beltxargabeltzak direla. Orduan, autotunea sartzen dugu abesti batean. Beltxargabeltza. Anariren kolaborazioa. Beltxargabeltza. Anariri autotunea... ez hori ez. Zuma beltxargabeltza goiko ditugu bigarren kafian emendeko horrega. Buah. Ja. Guaina, lapurtuko deuko monstro bat sortu dezue, monstro beltza. Hor badago zuen musikan beste, naiz bilatzen aman komunen zeuden gauzak, eta ni uste dala gustatzen zuela pixat kontrastekin jolastea ere, bai ez? Bai, bi ahotsen kontrastea, bai hori musikaren gauza batzun leuntasuna, baino gero ere hor dago bateria gauzak, eta bien arteko oreka hori izan daiteke ibil bediren... Bai, nik uste dut gainera ere asko afektatzen duela, instrumentazioa kanta batetik bestera aldatzen doa. Orduan hori ere, izan liteke formazio bat kantu batean, eta bestean, bueno, ikusiko duzue. Eta orduan, bai, adibidez, urrobi kantan edo orain bat, bueno, ez orain bat garan ez, baina biok gaude eta horren ikusten dut ematen diola soinu aldetik ez. Bai, kontraste handiagoak edo, bai. Bai, eta lagun batek justo aipatzen zuen Twitterren, bueno, gure lagun batek, bueno, esaten dut fan bat dela, baina gure lagun bat da. Baina esaten zuen, kantu bakoitzak, diskonetan kantu bakoitzak zuela leuntasun eta gordintasun puntu bat. Eta igual hortik doa gauza, ez? Momentu batzuetan oso behan daude, gero oso goian, batzuk ez dute gehiegi igotzen, beste batzuk bai, igual kontraste horretan dago pixkate gakoa. Bai, eta pixka bat ere izan daiteke gustatzen dizuela jolastea, edo gauza probatzea, edo gauza ez konformatzea abestiaren lehenengo bozetoarekin, baizik eta guazen probatzea, guazen nola eramaten dugun, edo nola eramaten gaituen abestiak. Bai, hori da, Eta hori izan da gauza bat etorri dena bigarren disko honekin. Denbora izan dugulako, berak Ibaik grabatu du, orduan etxean ordu asko pasatu ditugu, bagenuen pixka bat askatasuna esateko ez hau Ibai ez aigu gustatzen berriro grabatu nahi dugu. Orduan nik uste dut horrek ere... Izan dugu denbora ere sonoritate bat lortzeko referente batzuk hartu, eta bueno, nahi dugu pixkat soinu hau edo timbre hau lortu, eta bueno, eman dugu denbora horrek. Eta gero nik ere uste dut kontraste hori etor daitekela, claro, 5 gara taldean, eta batek eramaten du agian kantuaren bizkarre zurra izanen dena, edo ideia nagusi bat, baina gero denen artean jantzten dugu, eta orduan egia da bakoitza, pertsonalki mundu bat garela, musika oso desberdin entzuten dugula, eta bakoitzak aportatzen duen hori, igual izan daitekeela ere kontraste hori sortzen duena. Bai, justo aipatu duzu hori denbora, etxean egin dezula, eta nik ere menekan galdera bat, beti dela zaila esaten edo, ni lan hau ulertzen da pixka bat,
jarraipen bat ezela, ez? Aurrekoko diskokoa, baina landuagoa, claro, landuago esaten dugunean ematen du aurrekoa etzegola landuta, ez? Baina ñabardura gehiagorekin edo denbora gehiago kidezutela bintza preparatzeko eta iristeko iritsi nahi zenuten leku horretara. Bai, nik uste klabe izan dela hori etxean grabatzearena. Zegon ginen pentsatzen estudio batera joatea, tartean atera genuen single bikoitz bat, bide zuzen ateiaturantz estudio batean grabatu genuen, eta bueno, Josu Erbitirekin, eta Josuk egin du masterizazioa diskonetan. Eta bueno, ongien pentsatzen berarekin dena grabatzea, baina azkenan iruditzen ditzaigun, igual kalitate aldetik eta azkeneko produktua igual ez zela, seguraski ez dela hobea nik egin dezakedana edo estudio batean egin daitekena, baina bai izanen zela gurea eta izanen zuela zerbait gurea. Orduan, erabaki genuen etxan grabatzea, eta denbora pila bat eman dugu. Hasi ginen ekainean grabatzen, eta urrian bukatu genuen, beraz, lasai, kantu bat grabatu, gero beste bat, ibili gara nahiko lasai bai. Eta aipatu duten jolas hori ere ahotsarekin badago, diskoa dazka 11 abesti, lehenengoa da intro bat, azkenekoa da outro bat, beltxarra beltza bat eta bi, baina lehenengoa buelta manda dago, ez? Bai, hori izan zen, ez genekien ongi nola hasi ze aurreko diskoan intro batekin hasi ginen, intro instrumental batekin eta bertso batekin, eta nahi genuen ere bertsoaren ideia hori bigarren diskora ekarri, orduan hartu genuen melodia bat, aretak esaten du nongoa den melodia hori, diskoan apuntatu genuen, baina ez daiko daitza. A ber, pixkat movida da. Ez dakit zerri aldetakoa den, baina. Bai, da, pixkat Lemko herrialdearen melodia tradizional bat. Nik deskubritu nuen, joan nintzelako zinemara Cold War pelikula ikustera, Poloniakoa, eta orduan musika gustatu zitzaidan pila bat. Orduan iritsi nintzen etxere eta bilatu nuen Spotifyn BSO Cold War, eta pelikulan ez den agertzen kanta bat zegoen playlist horretan, pixkat suposatzeu rollitoarekin bat zetorrela, eta orduan deskubritu nuen, hori, akapela abestutako, zen gainera, gure antzekoak dira, da talde bat ez dutenak musika korala egiten, baina badute kanta bat, hori, gurearen berdina edo santzeko. Orduan, biziatu nintzen pila bat, bidali nien hauei, eta esan genuen, moldatu genuen pixkat eta aurrera. Bai, eta kontua da, grabatu genuela melodia hori, baina, eta printzipioz, asmoa zen hori jartzea intro gisa. Baina geratzen zen oso bukaerako abesti gisa. Eta esan genuen, zeren gainera bukatzen du bideak darrai eta ibilbedi. Ostras, hau azteko, pues no sé. Bai, ez dakit, bukaerako abia. Eta nahiko iluna da, bestia badu zerbait. Esan genuen, buelta ematen maldin badiogu, eta kasi ni geratu naiz gehiago, buelta eman da duen melodia horrekin, originalarekin. Bai, ze hori gertatu zitzaigun, claro, melodia ere polita da alderantziz. Eta horrela egin genuen. Ze diskoan den ideia ere da, eta beltxarga beltzaren ideia da, zuk behin duzula gertatu den hori, atzera ematen dituzu pausoak eta ulertzen duzu, baina atzeko puntu horretatik aurrera ezin duzu egin. Orduan, diskoaren ideia da, atzeraka dago, orduan, zer gertatu da hemen, goazen diskoan deskubritzera, eta bukaeran ongi dago, ze hor ja ulertzen da zer den. Gainera, mantra bat ezala ematen du. Lehenengo aldiz diskoa iriki genunen, komentatu genuen. Ui, hemen diseinuan... Konfunditu dira. Ze pasada, hemen, hau alderantziz dago... Imaginatu hori goiuri horrela buruari buru. Baina hemen, ze pasada. Karo. Bai, gainera gauza, detaile guzti horiek, saiatu gara diseinuan ere diskoaren formatu fisikoan. Diskoa fisikoak erosten duenak ikasiko du nola egin beltxarga, beltz, txuri edo nahi duen koloreko bat. Jo, hori nahi genuen, baina oso zaila da. Zaila da? Guk instrukzioak ikusi ditu, baina ezkara saiatu. Badirudi ezin dela egin, instrukzioa jarraituta ezin dela egin. Nik esango nuke. Claro, hori da, gracias. Zerronka ona. Beltza ulertzen alda bakarrik momentuan. Atzera, baina gero aurrera ezin da. Bueno, paranoia bat. Bai, hemen izketan ari gara, baina denbora aurrera doa, eta guk jende hau musika egiten entzun ere nahi dugu, ezta? Beraz, uste dut, lehenengo kantua basozain izango dela, okerrezpa naiz? Nahi duzu kantuaren inguruan aurkezpenik egin, zerbait esan, interpretazio libran utzi?
Nik bai, lagun batek galdetu zian, jo, esaten duzunean basoa naiz, basoa nauzu, horrekin esan nahi duzu baso bat zarela. Eta esan nion, ba ez, osea, pentsatu nahi duzuna, baina ez dizut azalduko. Bueno, badoa zibilbedi taldeko kideak gure inguru akustikora, eta hortxe izango ditugu segituan gure laborategian lehenengo kantua eskaintzeko moduan. Hortxe ditugu Areta Senosiain, Ibai Osinaga eta Amets Aranguren, nahi duzuenean, lehen kantu entzungo dugu. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak orain, oraindik ere hori posible bada. Batuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Eta gora egiten du alduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Empatia basoa mozten hasi da, eta zurekin amestu du gizona. Zurekin, soilik zurekin, zurekin beti. Bizia eta ez dago atzera hueltarik, ez da hemen jainkorik hau gelditzeko gaidenik. Itzaitz dio zeruko pintadan diak, astear da ikastear dugun garai berriak. Empatia basoa mozten hasi naiz, eta sexuarekin amestu dut orain. Zurekin, soilik zurekin, zurekin beti.
hortxe basozain entzun dugu, badatoz gure entrevista gunera, gure elkarrizketa gunera ibilbediko hirukotea, eta normalean, zati honetan, eskamutilek, gertatzen da gauza bat, nik diskoaren ekoizpenari buruz galdetzen dizuet, non grabatu duzuen, nola, ze teknikari, ze ingeniero, nor masterizatu duen, baina... Bakarrizketa musikalak momentu enten. Ez, bakarrizketak ez. Barkatu, musikariok eta neok elkarrizketak izaten ditugu. Eta zuk izaten duzu, bueno. Behin gertatu zizegun, nola zen kontzeptua, dilatazio ritmikoa? Dilatazio ritmikoa. Musika garaikideko flautista bat ari zen Kandinskiren inguruko erakusketa batean ari zirela, da gero dilatazio ritmikoaren bidez kanonaren forma bilatzen dute melodiek, eta bukatu gano elkarrizketa da goioik izan zian. Zubak zer dan dilatazio ritmikoa. Bueno, imaginatin dutxi gabera. Bueno, disko aipatu dugu etxean grabatzea erabaki duzuela, etxean grabatu, Josu Erbitik egin duela masterizazioa. Masterizazio kurioso xamarra egin duzue, ze ez da nahasketa guztia masterizatu amaieran, lehenago beste pauso batzuk ere ibai eman dituzue, Josuren laguntzaz, nahasketa bideratuta edo, nahiko modu berezian edo egin duzuelan, ez? Bai, bueno, claro, nik ikasi dudan guztia, grabatzeaz eta ikasi dudan guztia, interneten ikasi dut, YouTubeen eta gauzak ikusten eta irakurtzen. Orduan, karo, nik egin nuen dena, grabatu genuen, egia esan, esan dut, grabatu dugu disko guztia 2 mikrofonorekin, orduan gauza guztiak bateria 2 mikro dena oso sumea, orduan behin nahasketa egin da, bidali nion Josuri, eta esan zian, bai, frekuentzia batzuk, leku batzuetan igual aldatu behar dira, ze hobe egin daiteke, errespetatuko dut egin duzun nahasketa eta hartu duzuen rolloa, baina hori gauza batzuk, orduan eskatu zian bidaltzeko multzoka edo. Bai, multzoka, instrumentuka. Orduan, abesti bakoitzak zituen 6 pista, orduan gitarrak, violinak, ahotsak, bateriak eta basua, emaun. Orduan, volumenak eta errespetatuta, berak gauza txiki-txikiak ukitu zituen, eta orduan hori. Esaten zaio masterización por stems edo olako zerbait. Eta hola, osongi. 2 mikrofonerekin grabatu zuen disko guztia. Bai, dena. Horrek badu berea, oso old stylea. Oso garai bateko, beraz, bateriari, barkatu friki xamar jartzen balin baka, bateriari bomboan mikro bat eta frontalean beste bat. Hori da, aereoa, pizkate... Kaja baino goraxeago, erdigaldean. Bueno, jazz bateria haundiek horrela grabatzen zuten 70 marrekoa markadan. Eta horrendik badago sonido horren bila da bilen jazz bateria modernorik. Hori da, eta sortea izan dugu, ze gure bateria... berez ez da bateria perkusionista da, orduan dinamikaren gauza hori badu oso sartua, ez? Ez da bateria punki bat dena jotzen duena volumen berera, orduan bera zen nahasketa egiten zuena momentuan nola baitez. Gauza bat fuerteago jo behar bat zuen, jotzen zuen, orduan ze gero guk ezin genuen ukitu hori. Bai, bateriaren pistak ez zeuden jokoan. Hori da. Timbalak sartzen bat ziren, sartu ziren, da bestela horatzean geratu ziren. Hori da. Beraz, bateria, 2 mikroekin. Bajuaren mikro kanal bat? Bai, bueno, linean mikro. Pianoaren... Seikin ez ezkit kontua gateratzen? Pianoa egin genuen... Nola egin genuen? Midi bitartez? USB-arekin. Bai. Eta gero grabatu genuen ere, aretaren etxean, beste piano bat. Bueno, bai, jale bat. 6 pista baino gehiago ateratzen dira. Egin zen kontua egiten, gure laborategian 6 pista baino gehiago dauzkagu. Nola egin du jendean? Ez, claro, pistak bai, pistak gehiago. Baina, 2 mikro, prozesu guztian erabili genuen. Hori da, 2 mikro. Uretu 6tan iretzitaren kontua ateratzen. Hor bada beste berezitasun bat, instrumentuen personalidadea. Lehen aipatu duzu ez, bakoitzak zuen eragin musikalak dituzuela, horrek eragiten diola, gero norbaitek ekarritako ezurdura musikal horri, baina gainera badaude instrumentuak nortasun handia dutenak. Saxoak eramaten du musika esparru batera, biolinak ematen du beste batera, produkzio aldetik erabakiak hartzerak orduan ere hor, lana sortuko zen, noizez, akaso banda estandarrago batean, bateria bajua eta 2 gitarra eta teklatu batean badirudi popak markatu dituela ja eragin batzuk, ez? Eta zuen kasuan, popa bai, baino badago hor berriztagarriagoa, edo bintzate kreatibidadari sormenari margen ematen dion zerbait, ez, amets? Bai, baina nire ustez, egin dugu aldaketa bat lehenengo diskotik honetara, bai, eta erutzen zetik hasi dugula pixka bat ere, hori neurtzen, izan zitekeen, olako base banda bat, eta bibolina eta saxoa ere base hortan sartzea, baina
igual lehenengo diskan badira olako kantu batzuk, eta gero ikusi dugu igual horrek ez duela gehiagik funtzionatzen, eta olako instrumento melodiko bat sartzen baldin baduzu, izan behar dela, momentu batean igual protagonista izan behar delako gehiago, eta bai, igual protagonismo puntu hori emateko, edo ideia berri bat sartzeko, edo baina ez direla instrumentu batzuk une oro erabili behar direla. Akaso minimalismora behartzen du pixka bat horrelako proposamen batek, ez areta, dena batera sortzen den hortan. Konposatzaio bat entzat, garrantzitsuagoa dela borragoma arkatza baino, jakin behar da, batzutan. Menos es más, ez? Hori, eta batzutan gertatu zaigu. Igual joan grabatzen eta emozionatzen zara, hasten zarelako grabatzen pistak eta venga, ibai, jarri hemen no sé cuantos. Eta gero esaten zu, a ver. Etorria, no se oso nio arriba, guazen pixkat kentzera eta... Baita gero ere, saiatzen gara egin batean, grabatzen duguna gero ere posibilizatea zuzenean ematen. Osea, ez gustatzen ere, zerbait grabatu eta gero zuzenean hori eskaini ezin izatea. Edo emaitza oso ezberdinak izatea. Edo zuzenean sekuentziadore bat eraman eta 10 pista disparatzea inor jotzen ari ez dena ez. Eta de hecho, kontzertuak prestatzen eta aurkezpen kontzertuak prestatzen, abesti batean, eskerrak bidearin, dago balalaika bat, eta dira, ustut direla 4 nota. Bueno, amets enpeinatu zen, zuzenean ere, jo behar genuela balalaika, orduan. Balalaika eramanen dugu, zuzenera, 4 nota jotzeko. Baina, kantu horretan bizkatu zedalako baduela hori puntu hori. Saiatu gara, diskoan dagoena, zuzenera eramaten dena ez bada, iaia guztia. Beno, bigarren kantu eskatuko dizugu, baina gozat esan barri zuet, zuen liburuska jarraituta, Goiuri Zeizarandiek oraintxe, beltxarga sortu du. Ia ba, estreminez ikusten gaituztenek, Goiuri, planoa pantalla kompletan jarriko dugu, hortxe? Bai, gure apunteak ez daitezen ikusi, ez? Goiurik berziklatu du baita ontarako ere. Beno, lasa Iñaki, Goiuri, ez gara produkzio kontuetan gehiagi flipatuko, eta, ondo ba... Gehiago flipatuko. Ja, faltazuz galetza zedi mikro izio. Nahi baduzue, zoazte, bigarren kantu honen bila, orain bat gara. Honek aurkezpena behar du, ez du behar, norbaitek nahi duzak aurkezu? Horrela... Esaten dut oso bat. Gure arteko txorrada bat da, baina behin esan ziguten, ze polita oreinak gara kantu hori. Ze zuzenean jo izan dugu. Ze polita oreinak gara, eta markatu, baina orain bat gara. Hobeto euskatu beharko duzu. Oreinak zoazte zuen esparrura, badoaz ibilbedi taldeko kideak esan da bezala. Orain bat gara, inork ez ezala zalantzarik egin eskaintzera. Bigarren kafearen laborategian gure elkarrizketa akustikoetan, ibilbedi taldeko kideak, orain bat gara eskaintzeko. Aurrera. Zakotz lehioa bero Gaur inoiz ez da gero Bigara zutabe bat bierro Lau begi, lau esku bilepo Bihar kantatu ezin gaur kantuan azu Zara naiz gara Netik soilik izarak gaur kantuan azu Orain bat gara Bihar kantatu ezin gaur kantuan azu Zara naiz gara Netik soilik izarak gaur kantuan azu Orain bat gara
Whatsappean bildu duzu ahotsa. Inork ez gaitu ezagutzen, negua da eta ez du hotzik egiten. Leio ireki bat zalantza guztiak argitzen. Bihar kantatu ezin, gaur kantuan oso zara naiz gara. Eptik soilik izarak, gaur kantuan oso orain bat gara. Bihar kantatu ezin, gaur kantuan oso zara naiz gara. Eptik soilik izarak, gaur kantuan oso orain bat gara. Orain bat gara, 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 orain bat gara. Bihar kantatu ezin, gaur kantuan oso zara naiz gara. Gainetik soilik izarak, gaur kantuan oso orain bat gara. Bihar kantatu ezin, gaur kantuan oso zara naiz gara. Gainetik soilik izarak, gaur kantuan oso orain bat gara. Bueno, badatozela berriz ere gure elkarrizketa ingurura, eta helduko diogu azken txanpari, txaskako dagoeneko, ez dakit ibilbedi taldekoek ezagutzen ote duten Goiuriren sarraskia. Ez, komentatu duzu zerbait, no? Izenak beldurra ematen du, baina izenak bakarrik, gero ez da ezer. Sarraskia ditzen diogu elkarrizketako zati honi, nik hartzen ditut abesti batzuetako letra zati batzuk, eta, bueno, batzuetan galderak botatzen ditut, eta bestetan esaldiak soilik, eta zuek nahi dezutena esan dezakezue letra horien inguruan. Baina oso txintxoa naiz. Eta... Naiz, irratian oso txintxoa naiz. Goiuri ezeiz arrandiarekin. Asingo gaz, bezala. Haze asteazkena daukagun, Bai. Ira ez abestian esaten dezute nostalgiari nostalgia, eta anzturari anztura nostalgiari nostalgia. John Coltraneek esatezun, bea azizala musikari bezala, nostalgiari esker. Nostalgiari eskenitako abesti bada? Galdera ez dakitzen egidatzion letra, baina Coltrane aipatuta ametxen itxura hartu du afatean, Keba. Ez. Nik idatzi nuen, eta bai igual dela nostalgiari kantatutako kantu bat, baina pixkat horren kontra edo maten diogun erabilpen horren kontra, nostalgian erabilpen horren kontra. Eta autotunearen sartze hori ere pixkat hortik doa, ze badirudi gauza zaharrak egitera ohituta gaudela, eta jo, ez guai dagoen, aspaldikoa eta kultura bai esken lehen, ez dakit nork egiten zuen ezakit zer, eta jo, guazen gauzak egitera momentukoa eta nahi bezala, eta inbeste reparatu gabe nostalgia horri, ez? Ordan, bueno, atera zitzaidan oso poetikoa, baina bere zentzu hori du. Osea, nostalgiari nostalgia, eta aztuko dugu eta listo, eta azturari aztura, gauza bera. Hurrengoa. Huts abestitik Jon K. Samson eta Negar egin, eta ez dakit zuzaren, ala ez naizen ni, eta aurrerago Urrian Oldsit joan da azaroa. Hoiek dira zuen referenteak? Samson, Oldsit... Kasu honetan ere nik idatzita letra bat da, ordan nik erantzen dut. Bai, Olsitena igual ezain beste izan zen kontzertu puntual bat, herrikon ikusi nuen, Iruñeko herriko tabernan. Eta Jon K. Samsonekin gertatu zait aspaldi deskubritu nuela, eta askotan jotzen dudala disko horretara, Jon K. Samsonen disko jakin batera, jotzen dudala, osea, ez bada,
momentu askotan autoan nago ez dakit zer entzun, ez dakit zer egin, edo etxan nago ez dakit zer egin, eta diskori jartzen dut. Orduan, bueno, sonoritate aldetik ere, eta hemen sartzen naiz pixkat produkzio mobila horretan, baina izan dugu referente pixkat soinu aldetik eta atmosfera aldetik eta. Gero, daukazute, enegarrenez abestian, esaldi bakarra. Enegarrenez zaindu dizkizut loreak, eta duela hilabete batzuk Mikel Urdangarin izan zen gurean, eta berak ere bere azken diskoan baditu bi abesti, esaldi bakarrekoak. Zer gertatzen zaizuen musikariei? Ba hori ez nekien hori, Urdangarinena. Ba, kantu horretarako Arete etorri zen ideia batekin, bazuen musika bat. Eta nik esaldi hori nuen, ez dakit zergatik, justo egun horietan bueltaka buruan. Eta aurkitu nion olako melodia bat enkajatzen zuena pianoaren base hortan, eta esan nuen, bale, pues honekin hasiko naiz kantu bat egiten, esan nuen, eski iruditzen zait, ja hau dela kantua, eta gehiago gehitzen malde diot, kenduko diot honi garrantzia edo pisua, eta, bueno, pues errepikatuko du kantu hau, eta izanen da kantu motz bat, hola detailetxo bat diskoan, eta hola geratu da. Eta justo hau izan zen, uste dut, Areta, lehenengo aldia amets kantatzen entzuten genuela. Bidali zigun audioa, eta uste dut izan zela momentu hori. Osea, aurretik koroak eta egiten zituen diskoan, aurreko diskoan, eta hau izan zen, nik behintzat, lehenengo aldia entzun nuela amets kantatzen. Horitzen naiz WhatsAppeko, zeren hau izan zen WhatsAppez, zuk bidali zenuela eta beha erantzun zen ion zuki bai, amets, que profesional. Bai gauza, hola, ezagin nola ditzen dire gauza horiek. Holako floriturak eta bai. Holako floriturak amets dago pentsatzen. Benetan zegiten denik jende honekin. Juri gainditu, ez da bukatu. Eskerrak bideari. Aipatzen duzute azpeititik mezu bat, Manez, Julen, eki, dez kaferik ez, baina maitasuna tonaka. Zein dira Manez, Julen? Ba, oso historio polita da, ze lehenengo diskoan, azken abestia zen ama abestia, eta, bueno, diskori galerari buruz izan zen batez ere, eta nik amagaldu nuen, nire ama hil zen duela iaia 4 urte, abenduan 4 urte ginen ditu, eta ama kantua amari eskaini nion, ez? Orduan, disko atera, ekainan atera, eta uztailean bidali ziguten mezu bat, email bat, azpeititik, Manez izeneko mutiko batek idazten zigun, esan ez, berarentzat eta bere semeentzat oso berezia zela kantu hori, ze ama galdu zuten duela gutxi, eta hori, dolu prozesu horretan lagundu zituela. Orduan, kantu horretan egiten dut pixkat, azken urtetan bizitakoaren kronika txiki bat, lau lekujakinetan zentratuz, eta nahi genion hori pixkat Manezi ere lekua egin, ze justo ibilbedin izan zen, hasierako lehen fana, ez? Eta, por cierto, hor, dezkaferik ez, esaten du, baina egon zen dezkafe bat, dezkafeak dira, nik ez dituen ezagutzen, baina eriotza hitz egiteko justo Manezek antolatzen zituen azpeitian, eta gonbidatu gintuen. Gonbidatu gintuen, beraz, abestia idatzitaz neukan, eta batean gonbidatu gintuen. Eta de hecho hanjo genuen lehena. Wow, ze polilla. Bere etxean izan zen. Ireki ez izteko. Eta horrein baigo Juri gainditu dut dela ez? Gainditu dute sarraskia sekulako notarekin. Ba, uste dut ordua gainean dugula eta agurtzen hasi barko ditugula ibilbedi taldeko kideak inaki, baina oraindik kantu bat eskaintzeko badute ez? Bai, ez izango nuke. Autotun eta guzti. Wow. Bai. Iraet auskatzen da edo? Ba, ez dakigu. Joder, eski begiratu behar dugu. Gero ya bueltan begiratu dugu. Galez ez da, ez? Etxeko lan. Hori da. Gero, audio bat biali WhatsAppez eta bihar sartuko dugu saio. Hemen argia. Zalantzen argia. Iraez esaten dugu, baina ez dakigu nola den. Ba, mila esker, irukote gurera horbiltzeagatik, sorterik onena diskonekin, guk gozatuko dugu, eta laizter zuzenean ikusteko aukera badugun. Torri barko duzu, Gipuzkoa inguruntara edo Tolosa inguruntara mugak ezin gaindituta gabiltzan ontara. Bai, gauza batzuk,
Gipuzkoan Bergaran ibiliko gara, baina ari gara orain pixkate gauza. Goiuri, zuk begiratu ondon mendikon mapak ondo zautzirezula, ager Bergara mugakide egiten dan, puntan baten. pagadi batola gaindituta Deiatuko dugu. hori da, batetik bestere beliko gara. Badoaz, orain bai, mila esker irukote, eta iraezekin amaituko dugu gaurko saio hau. Bihar nola oskatu behar dugu jakiten dugun bitartean, Iraez kantuarekin agurtuko ditugu ibilbedi taldeko kideak. Eskerrik asko nahi duzuenean. Ikasteko argibideak aukera itzuliko dira baina bitartean kartzela nostalgiari nostalgia etan zurarian zura nostalgiari nostalgia nostalgiari nostalgia etan zurarian zura nostalgiari nostalgia itzuliko dira hostoak lurrera esferak labeak sormen ustela nostalgiari nostalgia etan zurarian zura nostalgiari nostalgia nostalgiari nostalgia etan zurarian zura nostalgiari nostalgia etorri zara eta jada ez dago ezer begiak utxik zulo garbiak eta eskua luzatu didazu estu hotzeta estu hotzeta estu nostalgiari nostalgia etan zurarian zura nostalgiari nostalgia nostalgiari nostalgia etan zurarian zura nostalgiari nostalgia etorri zara eta jada ez dago ezer begiak utxik zulo garbiak eta eskua luzatu didazu estu hotzeta estu hotzeta estu Keep calm and bigarren kafea.